kasetaria, Arantza Gutierrez EHUko irakasle eta ikerlaria, eta Zigor Olabarria Argiako kasetaria ditugu. Gaurko mahainguru hau antolatu izan dugu, modu globalago batean edatzen ari den diskurtso eta jarrera rasistak gure eskualdera ere heldu direla sumatu dugulako, azken aldian, eta nabarmenki zabaltzen ari direlako, badakigu hori ez dela zerbait isolatua, ez dela salbuespena, eta askotan ez, izan segurtasunaren edo segurtasunezaren aitzakian, aitzakipean albiste faltzu, desinformazio, zurrumurru eta bestelakoak zabaltzen direla. Guk egoera hori pixka bat, egoera horri perspektibak edo begiratzeko, hainbat ahots, lehengo izan ezten genuen bezala ditu eta aritu, ekarri nahi izan ditugu, pixkat gaiari heltzeko. Orduan esaten nuen bezala, Arantza Gutierrez bat da ikusentzunezko komunikazio eta publizitate saileko irakaslea, aztertu izan du baita ere, emigrazio eta kulturaniztasunaren tratamendua Hego Euskal Herriko tokiko euskal prentzan hori 2019ko beategiaren urtekarian, eta hainbat tailer ere emanda da desinformazioaren aurkakoak edo tailer eta ikastaro praktikoak. Salva Ramirez helen aipatu dugun bezala, Irutzuloko Hitzako kasetaria, Donostiko tokiko edabidea da Irutzulo, eta batez ere 2024 urtean bai egon zirela horrez, gertakari batzuk izan kaleko Fari Solidarioen debekua, Lo que no te cuentan de Donosti Telegramen taldea zabaltzea, eta horrek sortu zuen erreakzioa eta horren aurkako borroka ere bai gertutik eta zorrotz jarraitu zenuten, horregatik ere bai argiasaria jaso zenuten, eta horregatik ere hemen zaudete zuek, eta hori, azkenik Zigor Olabarria, gaia modu sakonean landutakoa, behintzat Euskal Herriko ikuspegi zabalarekin, baina baita kasu konkretu batzuk ere bai, ez? Eta horren adibide, duela hilabete batzuk Soloko etzen gertatutako irailketaren harira zenbait edabidek, edo hain zuzen ere El Correo egunkariak eman zion tratamendua aztertu eta nolabait desmontatu duzu, eta hortaz ere hitz egitera dator gaur. Lehenik eta behin, galdetu nahi nizuen, ze irakurketa edo gogoeta egiten duzuen zuek gaur egungo egoeraz Euskal Herrian edo bizitzen ari garen egoera honetaz. Ez dakit, Salva, zuzegu hasiko zara? Ez dakit, nahi dituzu. Mi esker, gonbidapenagatik. Eta, hasteko ohar bat, beste konpromiso dauka gero, orduan korrekatera beharko nahi zola hitzaldiaren erdian. Barkamenak alde zaurretik, baina hola kuadratu. Eta, ez dakit, badago zerbait, erreakzioaren gorakada nabarmena dela Europan eta mundu mailan, ez? Olatu antifeminista, arrazista eta eskuin muturrarena hori nabarmena da. Pentsa ezinak ziren diskurso eta jarrerak eratzen ari dela. Baina ez dela horren berria ere, eta igual gauzatuk biztakoa dira edo sare sozialekin eta beste modu batean ikuste ditugu. Justo ari gara orain redakzioan garbiketa egiten da Irutzulo zahar bat 2001koa, eta zegoen albiste bat, sos arratzakeriarena, esaten zuena, immigrazioa eta delinkuentzia ez direla lotu behar. Exactamente gu egiten ari garen albiste bat, alkogeno albiste berdina publikatu duela, 25 urtekoa. Orduan, egoera ustet oso zaila dela, leku batzuetan, eta arreta handiz jarraitu behar deguna, baina baita ere, ez dela inberria ere. Bai, ez dakit, Arantza.
Bai, nik, eskerrik asko, gonbidapenagatik, gainera esatea ere bai, ongi etorri refuxiatuak taldeko kidea naizela, eta horrek eramaten dugu ere militantzia antiarrazista egiten, ez? Eta, leku guztietan, unibertsitatea eta beste leku batzuetan eramaten dut edo saiatzen naiz hori eramaten. Atzo irratian nengoela entzuten, eta Donostiko alkate berria entzun, ez du goratzen izena, oraindik ez dut ikasi, berak esan zuen, momentu batean esan zuen, erreintzidenteak baldin badira delinkuente residentzia, bota behar ditugu, eta ez dakiz zertan, ni pentsatu nuen, eta hori. Behin eta berriroz kriminalak direnak edo lan, bertakoak baldin badira, nora bidaliko ditugu. Bai, orduan, ja inkonstienteki berak esaten zuen hori ez, esaten ari dira, delinkuentzia, reinzidentzia eta kanpotarrak. Ja, gainera hor ez zuten esan kanpotarrak zirela, baina esan zuten bota behar ditugu, hori alde batetik ez, eta irratien entzunele, eta gero badago beste gauza bat ere, distortzionatzen ari dena, eta eztabaida eta nolabait komunikabide batzuei ere interpelatzen diena, ez? Eta da, orain, ertzaintzak eta Mossosek emateongo dituztela jatorriak, ez? Hori norbaitek egiten baldin badu olako delituren bat, jatorria. Bale? Haiek emango dute. Eman aldituzten datu guztiak. Baina erabili behar dira komunikabide moduan. Orduan, baina hori sartzen ari da, ez? Orain emango dituztela, badago horren inguruan kezka bat, eta gero bestea. Badago diskurtso hori, eta diskurtso horiek nola jaten ditugun gainera askotan pentsatu barik, ez? Eta horrek eskatzen dau, ni ez nauk eskatzen bereziki eskumak edo ultraeskuinak egiten duena. Baizik eta nola marko batzuk jaten ari dira edo irensten ari garen normaltasunez, eta gero, horretaz sakonduko dut, nola komunikabidetan marko horiek sartu dira nahi gabe, ez? Ez dira neutralak, eta agertzen dira neutro moduan, eta ez da bakarrik zer esaten den baizik eta zertaz hitz egiten dugun. Gero horren inguruan hitz egingo dut, gehiago. Hitzaldietan irakurtzen duen jendea ez bat ere gustatzen, jendea hitzaldietan irakurtzea, eta irakurriko dizuet gauza bat, gauza bakarra irakurriko dizuetana. Pero ni bere garaian inpaktatu ninduena pixka. 2024ko urria, horren dela urte bete atzera egita. Donostiako egia auzoan, kalean bizi diren migratzaileen eta haiei afariak ematen zizkieten pertsonen aurkako mobilizazioak deitu zituzten, lo que no te cuentan de Donosti Telegram kanaletik. 2024ko urrian ere, Trintzerpen, hainbat gauez, kaputxak buruan eta burdin barrak eskuan, migratzaileen aurka atera zen kalera herritar talde bat. Gasteizko Errota auzoan, hilabete berean, asteroko mobilizazioak egiten hasi ziren, delinkuentziari gabeko auzo seguru baten alde lelopean. Migratzaile batzuek okupatutako lonja bat jopuntuan. Abenduan, 2024, Arrigorriagan, gizon talde batek merkataritzin atar bat jipoitu eta ospitalera bidali zuen. Baionan, 3 gizonek 2 emakume jipoitu eta irain arrazistak egin zizkieten. Miarritzen, beste horren beste pareatu zuen Uber gidari batek. Laudion, 4 gazte arrazializaturi, talde erasoa egin zieten paintball pistolekin gauerdian, bizitoki zuten aldagela abandonatutako atea kolpeka bota ostean. 2025ko martxoa, Lekeition, 4 turistak eraso egin zieten jatorri pakistandarreko hainbat langileri irain arrazisten artean. Maiatza, Donostiako Altzan, gure hiri auzoetan delinkuentzia gehiago ez lelopean, mobilizazioa deitu zuen auzokide batek, eta Espainiako Eskumuturreko Frente Obrero eta Juventud Konbatiba taldeek babesa adierazi zioten. Zintruenigo delinkuenterik gabe lelopean mobilizazioa egin zuten Vox eta Frente Obreroen babesarekin. Irunen auzokideen patroia jaio ziren. Asteburu oro, kaleetatik zehar ibiltzen direnak herritarren segurtasunerako poliziaren eta udalaren onieritziarekin. Ekainean, Hernanin, hainbat talde eraso antolatu zituzten magreftar jatorriko herritarren aurka. Martxillan, hilabete berean, migratzailea den txikikoei eta beren zentroari
eraso egin zieten herritarrek. Aurreko egunetan, herri seguru bat defendatzeko mobilizatu ostean. Uztailean, Barakaldon, irain arrazistak egin zituzten Agaras elkarteko txosnan lanean ari zirenen aurka. Gasteizen, moroak Espainiatik kanpora zioten pegatinak itzatzi zituzten hainbat auzotako meskita eta magreftarren negozioetan. Endaian, herriko etxeak herritarren elkartasun sareak sortzea onartu zuten. Polizia ohartarazteko edozen gertakari susmagarriren aurrean. Bueno, niretzako, hau da, orain dela denbora bat markatu, egin nuen erreportaje baten hasiera, hasi nintzelako, kontestua, eta hau ez da zerrenda dedikatu da, hau da, Arriako arrasakeria kanala hartu eta zerrendatu jasotakoak, horretako askoz gehiago. Baina ni behintzat gertatu zitzaian, ostia, ez? Ni gaiaz nahiko keskatuta nago, horregatik landu ditut zenbait gauza, ni keska pertsonalarengatik, eta lata guztiz inpaktatu ninduen pizkat zerrendak. Eta orduan, ados nago zuk esan duzunarekin batetik hau, aspaldiko kontua da, baina aldi berean nik uste dut zerrenda hau, orain dela 10 urte esaten digute entzuten dugula, urte betean, eta igual ez dugula sinesten, ez? Como zenbait gauza, porque gauza batzuk bai, gauza oso ezberdinak daude, baina ez, eta Euskal Herri osoan zabalduta. Iparraldetik, hegoaldera, Nafarroa, eta, orduan lehenengoa da Euskal Herri osoan badago, eta gorakada badago. Ez dakizen bajan duen denboratik, niretzako nola sentitzen dudan dagoela kokatuta oso modu orokorrean, hau? Niretzako jendartean munduan ziurrenik eta mendebaldean seguro eskuinerantz ari gara lerratzen eta autoritarismorantz. Eta ari gara, zuk esan duzuna markoa, niretzako garai batean eskuina izan zitekeena, gure kasu horrean PP, eskuin muturrean, garai batean eskuin muturraren baloretan zegoen, eskuin muturra dago markotik kanpo, baina errebeldia eta antisistemaren bandera, iaia, berak dauka eskerra baino gehiago, eta guztio joan gara korritzen eskuinerantz azkenengo urteetan. Balore askoretan eta arrasakeriaren arloan ere, eskerra dago beste garai batean erdiguneko posizioa izango litzatekenan, eta guztiak, ez? Eta hori lortzeko, hori bultzatzen ari direnak, niretzako zein dute estrategia nagusiena, beldurra saltzea, guk segurtasuna eskatu dezagun, ez? Eta horretarako bide bat da, bide zehatza, niretzako bat da feminismoen aurkako borroka, matxismoa, baina gure gaira ekarriz, makrotik beste bat da militarismoa eta atzerriarekiko beldurra, kaso orain Errusia da, inbadituko gaituena, argudiak dira zinez gaitzak, baina gero eragiten du, eta militarismoan, eta gero gure auzoetan, eta gure atarietan, inseguritatea sortzen digutenak dira migratzaile pobretuak, eta horre ere segurtasuna eskatzen dugu, ez? Eta, niretzako hor, azkenean, azpian dagoena da, norabide bat, pobretzearena eta desberdinkerien askundearena, mundu mailan, eta hori ez da fenomeno natural bat, hori da politika ekonomiko eta politika batzuen ondorio, eta hori justifikatzeko eta horren aurrean ez dezagun eskatu, nolabait, eta horrek bai sortzen du beldurra, ez? Osea, como pobretzea, eta nik uste dut horren beldurra badugula, ez esaten duguna, ostia, guztiok irudikatzen dugu etorkizuna, okerragoa gaur egun baino, hori asko esaten da, ez? Eta horrek bai ematen du beldurra, baina beldurra dago kokatuta, aldiz, feminismoan, arrazializatuetan, Errusian, eta hori guzti horren bitartez lortzen da. Eta orduan, nolabait esan ordez, como goikoen politikek beldurra sortzen digute, guazen konponbideak bilatzera, behek aldetik eta gure artean, azkenan egiten duguna, eta zentzu horretan nahiko arrakasta izaten ari dira, azken aldian da, ez beldurra gure artean guk ondokoak sortzen digute, eta konponbidea goian bilatu behar dugu, balore autoritario, balore eskuineko balore horiek ordezkatzen dituzten pertsona eta egitura, ejertzitoa, polizian, Trump eta kompainia. Eta barkatu txapa. Bai, egoera hori da, ez da, zigorrek oso modu impactantean edo zerrendatu diguna, eta gaur begira jarriko dugu komunikabideon paperean, ez da. Orduan, zentzu horretan, Arantza, zuke hori behategian
2019an egin zenuen artikulu potolo bat, pixkat hemen jartzen duena begira da, ez bakarrik, ez arrazakerian zuzenean, baina bai kulturanistasunean eta migrazioan, eta hasieran hainbat aipu dakartzazu, eta horietako bat da Mario de la Fuente adituaren aipu bat, esaten duena, badira oinarri ideologiko zehatz batzuk sozializatzeko bide nagusiak, komunikabideak. Hori dela eta komunikabideek immigrazioa arazotzat aurkezten badute, herritarrek horrela hautematen dute. Orduan, nola laguntzen dute, ez? Komunikabide batzuek horrelako diskurtsoak elikatzen eta jarrera hauek pizten laguntzen. Bai, jende askok ez dauka errealitatearekin harreman zuzenik. Eta orduan, komunikabideak dira, nolabait, ikusteko, zer dagoen ikusteko lekua, ez? Da leiho bat munduarek, edo mundua ulertzeko tokiak dira komunikabideak. Eta komunikabideek esaten dutenaren arabera ikusten dute mundua. Hau da, eta komunikabideak ja momentu honetan ja zabaldu dira eta esango genuke adibidez gaztetxoen kasuan ez da komunikabide tradizionalak. Dirala beste pantalla batzuk, beste leku ezberdinak. Ni hurbilena daukadana, ezagutzen baldin badu nire auzokoak eta ezagutzen baldin baditut, komunikabidek ez dute eragina nigan, edo gutxi izango dute. Gutxi gora bera. Baina ez baditut ezagutzen, orduan, nire lehioa hori baldin bada, orduan markatzen dute nola ikusi behar dut hori, ez? Eta gainera, esaten ditate zein den arazo eta zein ez. Duela 2017an gonbidatu ninduen hitz egitera honetaz, ez? Arrazismoa, komunikabidetan eta ez daki zer. Eta izan zen horeretan emandako olako zera batean eta zegoen komunikabide alternatiboko neska bat eta berak esan zuen Burkiniz hitz egiten zen orduan, Burkiniaren arazoa zegoen Frantziar estatuan eta Ipar Euskal Herrian ez zen horren inguruan eztabaidarik egon. Eta bera lan egiten zuen hegoaldeko komunikabide batean. Eta orduan, intentzio honez, erabaki zuten hitz egitea Burkiniz eta emakume musulmanekin hitz egin horren inguruan. Eta erreportaje polit bat egin zuten. Eta nire galdera izan zen, eta zergatik hitz egin zenuten Burkiniz? Zergatik? Agenda nork jarri zuen? Nor zegoen momentu horretaz hitz egiten? Eta esan zean, arrazoia daukazu. Batzuetan, horregatik esaten dut agendarena, zergatik gaude orain horretaz hitz egiten, segurtasunaz. Zergatik dagolako zu basoaz zerbait egitera eta esaten dizute, etxea bat daukazu holan utzik? Sartuko dira okupak. Ez duzu beldurrik, basoaz leku batzu, ez duzu beldurrik auzo horretan? Ez, eta esaten duzun, ez daukat beldurrik. Baina jartzen badizute, batzuetan, da nork markatzen duen agenda. Nik horrekin oso kezkatuta nago, ez? Eta noiz komunikabideek hitz egingo dute ondo migrazioaz? Modu normalean hitz egingo dutenean. Hau da, hitz egin behar dugu oraindik abenduaren 18an horretaz? Bai, ez dago normalizatuta. Baina abenduaren 18 hitz egiteaz aparte, aurretik eta ondoren egingo ditugun hainbat jaien eta horren inguruan jarri behar ditugu ere pertsonak modu normalizatu batean gure jaietan eta gure ekitaldietan. Eta orduan, 2019an esaten dizut, gainera hirukakoak haserratu ziren pizkat nirekin. Deitu zidaten gero hitz egiteko haiekin. Ze nik esan nuen, ikusi nuelako, hori aztertzean, hitz egiten zen askotan elkartasunaz, Euskal Herria lotuta Palestina, Sahara, horretaz hitz egiten zen, hitz egiten zen jai askoren inguruan, baina gero irudietan
irudi batzuetan, irukaren kasuan, umentzako irudi batzuk, eta gainera bazegoen hor portada bat oso polita, aniztasuna agertzen zen, baina baziren gauza batzuk egiten zen gu eta besteak. Eta hori da askotan gertatzen da komunikabidetan. Hitz egiten dugun borondate honez, hitz egiten dugu nolabait bizibilizazioa emateoko ikusgai jartzeko zera batzuk, baina gutik hitz egiten dugu. Gu horretatik, eta orduan ziren komentatzen gauza batzuk eskolaren inguruan, eta nik aipatu nuen nola hirukak, nik gainera badakit ezagutzen ditut, nola egin zuen lan handia hori aniztasuna sartzeko, baina eskolan hitz egin zuen migrazioaz arazo moduan. Arazo sortzen ziren, jarri behar zirela errekurtso, eta egia da, jarri behar dira errekurtsoak eta, baina enfokea agertzen zen nolabait gu batetik. Eta horregatik azerratu ziren, eta nik azaldu nien, eta azaldu nienean hori esaten nuela. Ez nuela esaten gu nolabait baztertzeko gogoarekin. Orduan, komunikabideak askotan, edo kanpotik ikustea erreza da, gero lan egin behar da, eguneroko lanketa horretan egon behar da. Batzuetan, esatuz, bale, egiten da. Dago Boliviako jai bat eta egiten dugu Ramadan, egiten dugu reportaje bat Ramadani buruz, eta ez dakiz zer. Baina gero algortako jaiak dira eta ateratzen gara eta bapatean ikusten ditugu argazki guztiak direla zuriak. Ez, 110 baldin badira kanpotarrak edo kanpotik etorritakoak, hori islatu beharko dugu. Islatu behar dugu, bagaudela beste aniztasuna islatu behar dela. Orduan, hori ez, batzuetan egiten ditugu gauzak ondo, baina batzuetan nondik behiratzen dugu. Baina hori gertatzen zaigu, nik esan dudana ez, militante antirrazista naiz, baina pertsona arrasaltzatuek esaten dute, baina zu, nik esaten baldin badio gizon bati bera ezin dela izan feminista, baizik eta aliatu feminista, haiek niri gauza bera esaten didate. Eta arrazoi osoz, ze batzuetan da nondik behiratzen diogun horri. Eta komunikabidetan hori gertatzen da. Hobeto da gertza, egia da, 2019tik ona aldaketa handia egon dela, eta nik gainera ikusten dut euskal medioetan bai eman dela hausnarketa hori eta bai nabaritzen dela, naiz eta nolabait beti esan digute euskalgintzan gauden hori edo zera esan digute beti nolabait guk getoa jartzen ditugula. Eta berriz da hortik eginda esfortzu hori ulertzeko, ez? Eta hortik eta euskera batzuk esan dute, euskera behartzen duzu euskera ikastera, ez, baina egon dela aukera euskeratik beste hizkuntza batzuk ere errespetatzeko. Berez, guk badokagula euskera, errespetatu dira. Eta hori ere, nabaria da euskal komunikabidetan. Beste komunikabidetan ez. Eta gainera, badaude, momentu honetan, saltzen du, hori, seguritatearena, nire naiz arrazista, nik bakarri nahi dut joatea gaiztoak direnak. Nik ez naiz arrazista. Nire naiz arrazista, nahi dut beste batzuk ekartzea, garo, nire interesen arabera, etorriko direnak lan egitera gurera, gure pentsioak ordaintzera, eta orduan, hori, eta gainera, hori, abenduaren 18an egingo dut, jarriko ditut, hori, kolombiarrak eta ez dakiz zer, holako zera batzu jarriko ditut eta egingo dut horrelako erreportaje bat. Hori ez, batzuetan nondik begiratzen dugun. Nondik eta nondik erakusten dugun ere mundua. Eta orduan komunikabidek nik uste dut badaukatela erantzunkizun ardura handia horretaz, eta nik adibidez nire klaseetan nik beti izaten dut, ez? Etorkizuneko komunikatzaileak ezitzen nahi naizela. Eta orduan, esaten diet, hori lehenengo argazkitik kontuan hartu behar duzue. Euskal Herria momentu honetan koloritsua da.
Orduan, hori eslatzen ez badugu, behar bada ere, gure begirada aldatu behar dugu. Orduan, bueno, hor txiko dut. Bai, aipatu duzu orain ez asko, Euskal Hedabideetan agian bai, eman dela ez, lanketa bat azken urteotan, edo badela gaia pixkat tentuz eta modu kritikoan ez, lantzeko nahi hori, nahiz eta batzutan borondate honez badaen ere, ez den asmatzen edo dena delakoa, baina beste hedabide batzuetan ezetz, eta gainera saltzen duela. Zigor hor, aipatzen genuen lehen, ez, El Correo hedabidearen kasu eta bereziki, soloko etzeko erelketaren arira egondako, ez, edo emandako tratamendu hori, ez dakit, pizkate hori asaltzeko edo. Asalduko du niretzako da Correoren politika orokorraren adibide bat. Zuek eskatu zute, baina bestela iruditzen zait. Ondo dagoela horretarako. Nik ez dut ikusten pantalla, ikusten da lehenengo irudia? Karo. Naiz, krak informatiko bat, ikusiko duzu, Bueno, hau da hori, irailaren 21 uste dut izan zela, ez? Goizeko 7:00 hildako bat egon zen, Bilboko Soloko etxen. Eta ni hasi nintzenekin ere, gaia sarduratuta nagoelako, eta lagun batek esan zialako, hor zehozer, ikusi ditut egun ezberdinak eta zehozer arraro egon da. Jakin da ni ere horrekin arduratuta, eta hasi nintzen, eta flipatu nuen. Zu zara esaten, kezka duzula normalizatzen duen agenda, ez, gaur egun. Eta nik uste dut komunikabideen artean ziurrenik EAen agenda gehien markatzen duena El Correo dela, ez? Igual beste batzuk ere egon daitezke, pero bueno, ez bada gehienetarikoa. Bueno, hori da, goizeko 7:00 hil zen, goizeko 9:00 albistea. Uste duzu, titularra, un muerto tras una pelea a machetazos en Bilbao. ¿Ves? Ya, potente. Una pelea a machetazos, ya irudikatzen dugu ere, jende asko. Ez da, machete bat erabili dutela, pelea a machetazos. Vale. Eta barruan, bueno, 2 ordu pasatu dira, goizeko 9:00. Vale. Hori da lehenengo titularrea daramatena. A ver, nire crack informatiko. Urrengoa, igandea, ere, 3:00. Ja, batean, un muerto al recibir una puñalada. Puñalada bat da. Ez daude matxeteak, ez dago matxete bat ere ez. Da, labankada bat. Vale. Igandea, 9:00. 14 ordu pasatu dira, pertsona bat hildutenetik. Nolabait gorputza bero dago. Hasten da, El Correo ematen informazioa polizia iturrien bitartez. El Correo eta Ertzaintzak eta polizia udaltzaingoek, dauzkate ezaki taberna komunak izango dituzte komentatzeko egunerokoak, da? Impresionantea, eta hori normalduta dago. Bueno, hasten da ja, informazioa ematen propioa El Correo polizia iturriena. Eta hor esaten du, erasotzaileak latinoak direla, hildakoa marrokiarra dela, biek gazte bandenak direla, banden arteko liskar baten ondorio dela, nolabait enfrentamendua aurrez antolatuta zegoela, eta banden fenomenoa gorakada doala oso arriskutsuak direla, eta aipatzen du ja bat, ez dut frantzez hitz egiten, Les Derniers Saolopards, frantzeseko izen bat, bandarik arriskutsuenetako bat, bereziki santutxun, ibiltzen dena, eta aipatzen du ere, hau gertatu dela, noiz eta segurtasunaren eztabaida puri-purian dagoenean. Agendare bueltatuz, nor jartzen duen segurtasunaren eztabaida agendan. Eta hori guztia polizia iturrien bitartez. Astelena, goizeko 5:00, igande goizean izan zen. Matan de una puñalada a un joven de 21 años en pleno debate sobre la seguridad en Bilbao. Segurtasuna, titularrera pasatuta ja. Barruan zegoena, ja markoa, como hau segurtasun arazo bat da, eta kontestu honetan. 21 urteko gazte bat, geratu bere datu horrekin. Hori goizeko 5:00, astelena, eguerdiko ordu batak. Ertzaintzak lotzen du hildakoa, con la peligrosa banda juvenil LDS, Les Derniers lehen esan dudana. Osea, egunkariak erabakitzen du polizia iturrien bitartez, titularrera eramatea, hilden pertsona bat, nolabait leporatzen dio delinkuente bat izatea.
nolabait ez, leporatzen dio delinkuente arriskutsu bat. Banda arriskutsuenetako bat, arriskutsuena uste dut esaten zuela. Bueno. Astelena arratsaldeko 7:00 atxilotu bat dago. Atxilotua esaten dute latinoa dela. Eta hemen estendea bertsio aldatzen, batean. Ez da egon banden arteko topaketa bat. Kasualitatez egon den gertakari bat izan da. Eta zeuden 2-3 pertsona, gero momentu batean liskar bat dutena, batean norbait desagertzen da laban bat, ez dago matxeterik, oratzen, eta batean pertsona bat hilda dago. Ez dago talderik, ez dago bandarik. Eta hildakoa, esaten du, ez du esaten, ez denik aurretik esan duten hori, baina esaten du hildakoarekin, gertaera ezakiz esaten du, antzekotasun harrigarri baten ondorioz, errakuntza bat egon da, eta pentsatzen zen gazte hori, banda horretako kidea, ez da, eta da beste bat, poliziak hori antzekotasun ikaragarriagatik, baina pertsona hori uste zutena aurkitu dute lotan ez dakit non. Baina ja eraman duzu titularrera, izendatu duzu, kriminal izendatu duzu. Ja berez, bueno, etzako salagarria, baina gainera segertatzen da, esan dizu, gelditu 21 urterekin esaten du, aurretik pentsatzen zuten hori, 19 urtetako gazta bat da, hori bai dela delinkuentea, 19 urtetakoa. Eta jate dute erratu dutela, zuk hasieran esan duzunean 21 urte zituela. Esan dut, aitzakiak, eskusation honpetita horrek ere, gainera ez du balio. Azaldu naiz, ulertu da hori? Bueno, eltzen da aste artea. Ez, hori da azkena, bale. Eltzen da aste artea, eta gogoratu, hasi garela, matxete borroka masibo bat, banden artekoa, ja, pasatu da, gero ez, baina hildakoa banda arriskutsu batekoa, eta bukatzen da aste artea, eta LDS banda hori ez da existitzen. Hildakoari egotzi diotena. Eta bertzen da, ertzaintzaren burua, esan ez. Naiz eta egunkari batek esan duen, hori ja oso arraroa dela, ez dago, eta banda hori orain dela urte asko ez daukagu horren berririk. Nola bertsio aldaketa guzti hori eta bidean sortu duzun kriminalizazio guztia nola konpondu zuen elkorreok bere albistetan, esan ez. Ja, ertzaintza buruak esaten duenean hori ez da horrela, ez du esaten berari aipamenik egiten dionik, eta esaten du, egunkari honek aurreratu zuen bezala, poliziaren zuzendariak esan du ez dela banda batekoa tal, bai, ze beraiek polizia iturriengatik 2 ordu lehenago edo 4 ordu lehenago esan zuten ez zela banda batekoa, kasuala zela eta dakit zer. Bai? Osea, ni hasi nintzen eta flipatu nuen, ez? Osea, porque bat da sortu duzun guztia eta bi, gainera kasetaritza irizpide batetik sentitzen dut, baina erratu bazara esan barko duzu hau ez da zuzena, honegatik edo honegatik. Vale. Zer sortzen duenek guztiak? Bidean zenbatek egiten dio jarraipena guzti honi. Ez? Zuk ikusi duzu titularra, gelditzen zaizu matxetazos, segurtasuna, bandak, tal. Adibidez deitu zidan el Saltoko kazetari batek, artikulua gazteleratzeko, zian, ze ondo jatxizula, nire kuadrillan, zer sortzen du? Nire kuadrillako WhatsApp taldean, guztia progreak, más o menos aurrerakoiak tal, zegoen jendea lehenengo gunetan, que se joda, hildakoa, bat gutxiago, horrelako komentarioak taldean, ez? Eta, bueno, hori sortzen du, lehen esan duzuna markoa, ez eskuin muturrean dagoen jendearen artean, jende guztiaren artean, eta guztioi beldurra sartzen digu, guztioi kezka eta guztiak eta albisteak erpin asko ditu zentzu horretan, hau muturrekoa da, baina funtzionamendua ohikoa da. Eta da, el korreok zenbateko segurtasunarekin eramaten duzu titularrera edo barrura informazio bat, baldin bada oraindikan usteetan oinarrituta, ertzaintzak nor filtratzen duen informazio bat zure usteen araberakoa komunikabide bati jakinda filtratuko duela pertsona bat hil eta malabordutara, ertzaintza eta el korreoren arteko, porque hori ez dakit deliktiboa den, inoiz ez du inork ikertu. Beste gauza mota batzu filtratzen direnean, hasten dira ikertzen nor filtratu duen, eta hori guztia normalduta dago.
Eta ez da kasualitatea, eta ez da lehen zuk esan duzuna korreo hau egiten ari da etengabe, nik Gasteizko kasua, hau Bilbokoa da, baina Gasteizko kasua ezagutzen dut gehiago, eta urteak dira egunero segurtasunari, delinkuentziari, segurtasuna, delinkuentzia, migrazioa lotutako albisteak egunero tantaka, eta sortzen dituzte marko batzuk, gero, el korreo gezurtia dela, incluso, pentsatzen dugun jende askok, irensten ditugunak, ez? Eta, bueno, Gasteizko kasuan ja igual nahikoa lusatu naiz, ez? Baina ez que... Bestela, igual jarraituko dugu pixkat, eta gero bukaeran, salbak alde egin behar badu, eta dena delakoa, helduko diogu berriro, ez? Tintontzian geratu diren kontu horiei. Bai, hori, agian gero berreskuratzen ditugu, ez? Tintontzian geratzen zaizkigun horiek. Bai, bueno, ez dakit horren arira zerbait esan nahi zenuten zuek edo aipatzeko... Bai, pixkat ere, igual, Donostiko kasua aipatu dugun hasieran edo iaz, bueno, lertu zen gatazka, ez? Lo que no te cuentan de Donosti talde, ez dakit, protofascista, porque ez da askoz gehiago ere, ze kontestutan egin zen, eta bueno, pixkat, Donostiko egora oso azkar, baina bai egia da, egian bereziki eta kalera inguruan hor, bueno, arrazoi urbanistiko askoren ondorioz, interesgarria dela berez, hor baztegon Tabakalera ondoan aurrentzako parke bat, esan zuten parke hori kentzeko, zarata iten zuen bizilagunei, orduan parke bat inorrez egoteko, eta orduan inorrez egoteko parke horiak kale goeran dagoen jendea elkartzen dena, dia oso inkomodak diren aulkiak, eta orduan. Hor sortu dira egoera batzuk, eraman dutena ere Donostin, kale egoeran dagoen jende gehiago gotera, horrek zer ikusi handia dauka Frantzian egon den politika aldaketekin, eta urbanistikoki egon dira aldaketa batzuk, eraman dute pilaketa batzuk ematera, eta kale, pobrezia handiago dagonean, delinkuentzia txikia handiagoa da, eta hori gertatu da Donostin, ez? Lapurreta txikien igoera eman dela bereziki egian, ez? Orduan, hori gertatu da, kontua da hau guztian nola eramatuten edabideek, ez? Eta orduan, el aumento de delitos, hori bai da gertaera bat objektiboa, ez? Ez dena egiten da horren atzean dagoen irakurketa kritikorik inondik inora, ez? Orduan, azteko, gauza bat ere ikusten dituzenean datuak, delituen igoera urtez urte gora doa, besteak beste ziberdelituak ere badaudelako, hori kontuan eukitzeko esaz gara bet hitz egiten ari delitu berdinez, eta uste importantea dela, porque lapurretak igo dira, baina ez hainbeste ere ez. Eta lapurreta txikiak esan nahi dut violentziari gabekoak urtoak direna gazteleraz. Gehienak direna, auzoko eroskin eta dendetan. Gero jendeari ere lapurtu diote eta lapurretak horiek handitu dira eta bar, ez? Hor badago momentu batean benetako ezin egon bat bizilagunen aldetik, baina egiten den diskursoa edabidek, hor dago bizilagunen aldetik deserosotasun bat. Oso bistakoa den jende baten kontra egiten dena, eta hor diskurso arrazistak zabaldu direnak, ez dakit hemen eman diren kasuak antzekoa diren edo, baina, ez, oso, lehen aipatu zuen gu eta beraiek hori oso muturrera eraman da, ez? Kale goran dagoen jende guztia, persona iguala izango balitz bezala, ez? Donostin momentu batean, oso gora muturrekoak jende bati debekatzen zaio sartzea dendetan, eta bernetan eta bar, ez? Norbaitek egin dulako noizbait zerbait, gazte magretar guztiei debekatzen zaie, ez? Halako apartheid egoera arraro bat ematen da. Orduan, edabidek zer egiten dute, nola informatzen dute ezin egon hortaz. Eta hor da, uste, zigor aipatzen hasi dena, baina uste oso importantea dela. Delinkuentziaz informatzea gaur egun da poliziaren jardunaz informatzea. Hau da, kaleko afari solidarioak debekatu zituztenean, Martini Babe zela segurtasun zinegotzi esan zuen, hilabete honetan egin ditugu 600 interbentzio.
Claro, 600 interbentzio zer da, asko gutxi delinkuentziarekin inolako loturarik badu, hau da, delinkuentzien inguruko datuak ematen direnean, berez oso triviala da esatera noa, baina egiten den gauza bakarra da poliziak egin duena esan. Bueno, poliziak egin ditu interbentzio pilo bat. Vale, pues ondo alzitun gehiago egin, edo gutxiago, ez gaitz egiten ari, ez zenbat lapurreta ekidin diren, ez zenbat lapurreta resolbitu diren, edo lako gauzetaz ez gaitz egiten, bertzia zuen. Oso importantea delinkuentzia den aparatoa da aparato polizial bat. Hau da, delituak daude, baina delituak kontabilizatzen dituzte poliziek. Polizien inguruko datuak ditugu bakarrik hitz egiteko problematika honi buruz. Hori oso komplexoa da, uste oso lotuta dagoela, ez dakit, estatu kapitalistaren egiturari eta hori ez da aldatuko hain errez, baina edabideo dakagu izugarrizko ardura, hain zuzen poliziaren ekinbideaz informatzen degunean. Jakin bar degulak, bereiztu bar delako, bereizten jakin bar delako gauzatzuk eta orduan hori ez. Pixkat hori nahi nuen aipatu ez, Donostiko egoera berezia da uste eman dela beste kontestu askotan hau dela ez. Pobrezia, arrazakeria eta poliziaren arteko, ez dakitolako triangulo bat, eta hor beste narratiba bat proposatu behar da, eta beste mugatean enfokatu ez da. Bai, eta igual pixkat eta bukatzen diateko horretan sartuko gara, hain zuzen nola enfokatu edo zer da komunikabideok dugun ardura horrekin egin behar dugun edo nola egin behar dugun hori, ez usteko diskurtso hiei edatzen edo ez gertatzeko, ikusi dugun adibide horretan ikusi duguna edo migrazioa, delinkuentzia lotura hori hori reproduzitzeko, ze tresna, ze dinamika, zer egin daiteke hortik. Nahi duenak dezala hitza. Ni nagola hartuta. Hor bi gauza aipatzeko, eta uste hor gure kasuan tokiko edabidea izateak emati dula izugarrizko aukera gaia beste mobatean planteatzeko, ez? Gustatu zaitzen dezuna nola ez daukagula erraitatearekin lotura handirik, eta orduan edabideek ematete erraitatearen diskurso, ez dakit, markoa edo. Eta ustez bai gertatzen dela asko, erraitatea oso fragmentatuta dagoela, guretzat, konzeptualki, baina edabidentzat zer esanik ez? Politika, gizartea, kirola, no seke, ez? Orduan, uste torba dagoela zerbait tokiko edabideak alduela hori pixkat gainditu. Eta hori da tokiko edabideak daukaten abantaia, bat, gertuago gaudela redakzioak eta gertuago daude arazoez, gatazkez eta bar, baina planteatu ditezke problematikak apur bat modu zabalago batean eta gauza konkretu batetik arazo partikularetik unibertsalagoak diren diskursoa garatu eta gatazka txiki batetik esplikatu guztia. Eta orduan, daukagula, asko hausnartu dugu hontaz, dela zer da albiste bat, zer bihurtu albiste. Eta hor uste tokiko edabide batek eman diezaioken erantzuna edo edabide generalago batek eman dizaiokena ez da inberdina. Eta zuk egin dezun, demoledora den kronika hori, guk egin dugu Donostin, gauza, beste leku askotan albistea ez diren gauzekin, baina adibidez, pegatina faxistak atatzen dira auzoetan, ez? Hori registratu dugu. Mehatxua egin dietela migrante batzuei, kartel batzuen bidez, hori registratu dugu. Tipo bat ibilizela, pistola batekin mehatxu egiten hori registratu dugu, ez? Eta, orduan, tokikotik erregistratu dezakegu, nolabait gertakari albiste bihurtu ez diren gertakari horien aurretik gertatu den guztia.
hor, begirada gure kasuan izan da oso importantea, hostia, hau, esatezunarekin ados ere ez, hau leheno ez zenoikoa gertatzea, ez? Eta hostiaria zerbait gertatzen hemen, eta horri registratzeari esker ere, lo que no te cuentan de Donosti kanala sortu zenan guere jaba gonden, como, bueno, hemen dara mate urte eta erdi, olako gauza, bueno, txikiak, hori, eskizia, pegatina bat atatzea ez albiste bat, ez? Baina, guk jaso gara dugu. Hon badago, netzako hori oso importantea izan dena. Eta, hori batetik, tokikoaren, bueno, balio desberdina eta albistearen sorrerarekin. Eta gero beste, aldatzeko pixkat tonoaz edo, baina baita ere, badaramagu urte batzuk ere, beste modu batean hurbiltzen. Bai mugimendu antiarrazistari, baina, bueno, eta kulturanistasunari, eta gogoeta egiten edabideak ze begirada duen kulturanitasuna eta Donostira etorri diren migratzaileekin, bueno, ze begirada duen lantzen. Eta hor sortu genuen atal bat, ditzen dela ongi etorri auzora, dela ongi etorri eskolara kolektiboarekin, bueno, elkarte kooperatiba. Eta hilabetean behin egiten dugu, Donostira bizitzera etorri den migrante batekin, olako reportaje bat, bere bizan inguruan, eta ustete interesgarria dela ere, ez dugu egiten prozesu porque bestea kontua da, oso ikertua dago, migratzaileak atatzen dira edabidetan, edo delituren bat egin dutenean, edo salbatu dutenean norbait ibaitik, edo igoituztenan zazpi pixu ume bat zegolako, edo eroiak direnean, edo delinkuenteak direnean, normalan hori ez. Orduan, nola guk ere, hor bada erronka bat, zeren bereziki euskarazko edabidentzat bada erronka bat, hori beste modu bat, hor begirada jartzea eta zubiak eraikitzea euskarazko, euskal munduaren artean eta migratzaile, etorri behar direnekin, ez? Hor badago erronka bat, bizkat, honek askoz gehiagorako emango luke noski, eta hor guk egiten dugun hau da, ez zentroan, prozesu migratorio ez dago zentroan. Dago, beraien bizitza eta beraien bizipenak, eta hemen zelan egiten duten, hemen ze, jatetxe bat, jatetxea, edo beste zerbait dute, askotan garrantzia hartzen du prozesu migratorioak, baina, saiatzen gera beste begirada hori egiten. Eta gure kasuan oso beharrezkoa izan da hau egitea hori ongi etorri eskolara, beste elkartearekin, batzutan esan digorotelako aizu, hau hobeto ez jarri horrela, edo ez dakit, badaudelako batzutan begirada batzuk, oso exotizanteak, edo oso simplistak, edo estereotipo batzuk oso barneratu ditugunak ere guk ditugunak. Eta hori, igual pixkat ere aipatzagatik hori, ez? Zerbait positiboan ere uste, importantea. Bai, nik beti esaten dut eta gainera batzuetan gertatu zait hori pertsona hijituak egon direla. Ze badirudi hau deskribitu dugula rasismoa nolabait pertsonak kanpotik etorri direnean. Eta bagenukan lehen. Lehendi bagenukan hijituekin. Euskal Herritarrak ez dira kanpotik etorritakoak. Eta nola ze irudia eman dugun haien inguruan, ez? Komunikabidetan, urteetan, ze izan dan, edo folklorikoak ziren, edo hori egiten zutela, edo bestela ere delinkuenteak. Eta baziren, auzo batzuk oso marginatuta zirela, holan. Eta ere baziren olako notiziak, ze labana, ze gainera, hijitu bati nola egingo diozuzuk zerbait, zetortzen dira guztiak eta tiroka hasten direla, eta gainera poliziarekin harremanak izan dituztela, eta ez dakiz zer. Nintza urrondokoa naiz, eta bustintzulo zeiren hijituak, eta hori bazela hori ez, olako zera batzuk. Orduan, hor funtzionatu dutenak, gero, erabili direla beste pertsona batzuk etorri direnean. Ze berdin erabili dira, ez? Eta momentu honetan, esango nuke, zenbait komunikabidetan, hijituak direla magrebiak. Momentu honetan, ze orain gainera, komunikabidetan agertzen dira. Etorri diren, badaude, pertsona migratzaile onak,
integratu direnak, eta integrazioa hitz egiten da eta ez inklusioaz, eta gero badaude gaiztoak, horiek dira bota behar ditugunak, segura eta diskurtso hori ez, esaten dute, ez, horregatik ere, el correok esango dizu ez dela arrazista, el correok segurazki zurrumurrurik gabeko zarean sinatu duela hola manifestoa, rasismoa, eta esango dizu ez dela arrazista. El correok ere montatu zuen, zuk komentatu duzu hori, Getxon, ibilaldiaren bezperan, egon zen hilketa bat. Pertsona mutil bat hil zuten, eta hasieran pentsatu zuten hildakoa zela Algortako betikoa, eta hiltzailea, pertsona migratzaile bat. Eta nolabait pentsatu zuten, ja horrela jarritak kontakizuna izan zen, pertsona hori zela magrebia. Zela holan etorri ziren, kalean baditugu, Getxon baditugu 100 bat mutil gehienak eta magrebiarrak bizitzen kalean, bizitzen inguruko mendietan eta orduan horietako bat, eta zabaldu zen, eta hartu zuten horrelako zerbait, horrelako montaje bat egin zuten. Gero ezen horrela, izan zen, egia da, hildakoa izan zen algortar bat, baina bere familia Bolivia edo Boliviakoa zela uste dut, baina bueno, horko auzo bat, eta izan zuen bronka bat bere lagun batzuekin eta hil zuten. Hurrengo gunean, ibilaldia zen, Getxon, Algortan. Eta ibilaldian, pertsona talde hauek, ze baude pertsona batzuk, daudela mutil magrebiekin hainbat gauza egiten, ez? Lanbidea, beste batzuk bizi direla, hainbat gauza egiten direla, normaltasunez. Eta hurrengo gunean, pertsona horiek parte hartuko zuten ibilaldian, eta ez zuten parte hartu beldurragatik. Beldurra haiek zeukaten. Eta nik ezagutzen dituela, 2 egun ondoren, olako batekin topatu nintzen, nire lagun, bertako Algortako lagun batekin, eta zijoazten denda batera lo egitera, zehor ziren lo egiten. Eta esaten dugu zer egiten duzu zuk hemen, eta holan, eta esan zidan, beldurtuta daude, eta ez dute bakarri joan nahi basora. Haiek zeukaten beldurra. Haiek ziren beldurtuta, komunikabide, el correok, eta beste, guk daukagu Voxen komunikabide bat. Oraindik ez daukagu zinegotzia Getxon Voxekoa, baina jakin ezazue izango dela lehenengo herria izango duena ez badiugu gelditzen. Baina, saiatuko gara gelditzen, saiatuko gara ez izaten, baina hori... Orduan, badaukagu Voxen inguruan dagoen komunikabide batek, eta jarraitu zuen horrek, eta jarraitzen du gainera etengabe. Claro, baina jendea, gero gezurtatzen diran gauza horiek, eta badakigu, komunikabide titular batzuk, zuk gero gezurtatu aldituzu, baina geratzen gara lehenengo horrekin. Baina, inork ez zuen egin erreportaje bat, esan ez zer beldurra sentitu zuten pertsona horiek horren inguruan. Ze hori zen egin behar zena, ze beldurtuta ziren mutil horiek. Beldurra zeukaten jendea joango zela, dendetara ez bakarrik polizia botatzera, ze hori egiten dute ere bai. Jendea joango zela, hori zuk komentatu duzuna, ez? Jipoitzen dituztela eta holan. Orduan horretaz eritze egin behar da. Zaurgarriak direla eta pertsona horiekin horretaz hitz egin behar dela, ez? Eta gero, ez du balio, eta hori komunikabide handiek egiten dute, hori ETBek egiten du, bai, behin baino gehiagotan, badela olako azalpen batzuk, haiek ez dituzte egiten. Baina jasotzen dituzte beste pertsona batzuek esandakoak. Hau da, ez du balio. Ze, badaude momentu batzuetan, esaten duzu, kazetariak ez du esan. Baina esan du, auzoko batek. Nik galdetzen baldin badiot, segurazki auzoko bati leku batzuetan gauza batzuk horren inguruan, beldurra dela emozio bat. Eta da, zilegia beti, zuk izan alduzu beldurra. Nik baditut beldur batzuk, jendeak pentsatzen duela beldur tontoak direla, baina ni beldur horiek ditut. Batzuk daude fundamento bat daukatela, oinarri bat, baina beste batzuk ez. Baina zuk horri jartzen badiozu mikro bat, eta hitz egiten badizu horretaz, eta ez baduzu testu ingururik esaten,
pues orduan hor badaukagu arazo bat, eta hori da egiten dena, eta hori da egin behar ez dena. Ze batzuetan, eta hori gainera dago jasota hainbat lekutan. Ez da soilik kazetariak edo komunikatzaileak esaten duena, baizik eta nondik hartzen dituen olako, hori gertatzen da ere indarkeria matxistarekin, badoazela albiste bat egiten eta galdetzen diote ondokoari, ai, pues era un señor muy majo, pues hoy, holan, ez, hori ja ikasi behar dugu, ez? Eta gero, batzuetan hori zuk esan duzuna, nengoen entzuten ongi etorriak eta, ondo, bada modu bat ongi etorriak, baina zergatik ez esan, ongi etorriak, beti gaude ongi etorri, bueno, ni hori ongi etorri refusiatuak eta arrera eta olakoetan, eta bai, eta harrera egin behar dugula, baina noiz arte zara ongi etorria. Hau da, noiz pasatzen zara ongi etorria izatetik donostiarra izatera. Hau da, kanpotik etorritako donostiarra. Ze hori izan zen galdera bat pasaren egunean hitz egiten hori poliziak emango dituela gaztizanitzarekin egon nintzen horretaz hitz egiten, zer emango duen, eta pertsona batek galdetu zidan. Baina, Arantza, hori emango dute adibidez pertsona bat gurasoak marrokiak baldin badira eta hemen jaioa, eta printzipioz hemen jaioa baldin bada, esan beharko dute Europarra dela edo DNI espainola duena. Orduan, claro, baina berak, ez zuen, holan, ze berak irudikatzen zuen, ja pertsona hori ere kanpotarra zela, ze batzuetan hori gertatzen zaigu ere, bai? Ikusten dugula, neska euskaldun bat edo euskal herritar bat, baina musulmana dena, eta ja, ematen dugu kanpotarra dela. Ja bagaude hitz egiten gutik bestera. Ja, ez da gutakoa. Orduan ere, horretan, batzuetan, ere horri eman behar diogu buelta bat. Orduan, ni euskaldun berri esan nintzen, orain 60 urte ditu dela, eta daramatza dela ez dakizen bat urte, euskeraz hitz egiten jaz dut esaten euskaldun berria naizela. Momentu batean erabaki nuen ez nintzela euskaldun berria. Pues orduan ere, pertsona bat naiz eta jaio ez dakit non, egunen batean erabakiko du bera ez dela horkoa, badela hemengoa. Orduan, ere, horregatik esaten dut batzuetan egiten ditugula edo egiten direla komunikabidetatik hurbilago egiten dela, eta nik horretan sinesten dut tokiko komunikabideek egin behar dutela. Eta adibidez, nik egiten ditudan gauza guztiak beti esaten dut tokiko komunikabideekin hitz egin. Tamalez, badakizue Bilbon galdu ditugula Pres eta Uriola. Eta orain egingo dugu olako karabana bat migrazioaren eta etxegiteko horren inguruan, eta gure asmoa zen gonbidatzea Uriolakoak gurekin etortzera, ez? Haiek ateratzen dutelako. Baina hori, eta pena bat dela, ez dugula titular bat nahi El Correon. Ze hortik ez dira etorriko gauzak, orduan ere, eta kasu honetan ez aditu edo aritu moduan, baizik eta aktivista moduan, benetan, hor egon behar direnak eta hor daudenak izaten dira tokian tokiko komunikabideak. Eta diskurtso dominantearen kontra badira euskarazko komunikabideak. Nola baitere, indioak garenez, badaukagu indio beste tribu batzuk jasotzeko, nola ikusteko eta erakusteko joera hori, ez? Eta ulertzen dugu, ze bestera batean ere, bada intersekzionalitate horretan, badago, ez? Bagaude horretan. Naiz eta gero esaten digute, guk baztertzen ditugula euskera dela eta. Eta batzuetan esaten dute, zuek holan, euskera ez den guztia gaztelania balitz bezala. Baina, bueno, hori da beste zera bat. Vale. Hasi nintzenean galdera honi erantzuten gero berpasatzen gaur edo, karo, hemen nahazten zai, kalean zer egin behar den, oza, beste dimentsio bat, eta gero, hau da, komunikabidetan. Baina aldi berean uste dut lotuta dagoela, eta, bueno, nik uste dut guk argian, baina zintzen dugula, behar sozialera aldatzailekin lotutako kasetaritza batetan. Eta, zentzu honetan ni, galdera hau bereziki handi gelditzen zitzaiala pentsatzen nuen,
nik oraindik ez dut esaten kasetaria naizenik, ez dut kasetari bezala egiten duala lan, eta nahi nuen egin gure asteroko bileran argi-argiasean, oie, galdera hoe daude, eta como guztion artean pentsatzeko ere, eta, bueno, ezin izan da. Pero, bueno, botako ditut batzuk. Baina gero, pizkatzoa zer egin komunikabideetatik, ni zer etortzen zitzaidan, asko dira, lehenengo galdera, ja, lusatu nahi zen ez dudana bukatu, baina jasotzen ditudan gauzetatik, adibidez, gai hau lantzerakoan, kalean dabilen jendearen gantik, edo militatzen, edo saretzen, edo pizkatzoa egoera hauei aurre egiteko, ez? Eta ni ze gauza errepikatu zaizkit esan dizkiatelak, edo reportajeak egiterakoan, edo nire auzoan nagoenean horretan dabilen jendea. Adibidez, reportaje baterako hitz egin nuen, Gasteizko Errotako jendearekin, Donostiko Martutene, Hernaniko jendearekin Oldarraldia eta gero, Egiako jendearekin zuri ere galdetu nizun berdina gogoratzen naiz, Laudioko jendearekin, eta puntuko batzuk zeuden, mobilizazio horietan, kasu honetan mobilizazioak edo jipoiak, eta zeudena, jende asko zegoen, hau ez da, hemen parte hartu dutenetako asko, ez dira eskuin muturreko sentitzen, eta ez dira eskuin muturra guk klasikoki ulertzen dugun eskuin muturra. Jende arrunta denetarik, eta are gehiago, batzuk gure inguruneko, gure espazioa konpartitzen dituen jendea dira. Orduan, hori lehenengo elementua, gero nola egin aurre horri, hitz egiteko, eta gero beste bat, zailtasun handiani auzo elkartetako jendearekin, eta zailtasun handiak zituztela, herritar arrunten gana, hau da, herritarren gana. Gu berezia bagina bezala, ezakit zer den gu, baina bueno, heltzeko eta ja esarrita dauten marko horiek pitzatzeko, segurtasuna, lotuta, migrazioarekin, marko punitiboak, marko asko. Eta uste dut, orduan, horri ere erantzun behar diola. Erantzun behar diogula edo saiatu behar garela, eta hori ideia sueltoak, niretzako bat da, arrasakeria sustengatzen duten arrazoi orokorrei pizkatxo bat ematea, lanketa ideologikoa. De zergatik, arrasakeria, zergatik pizten zaigu guri, ez bakarrik zergatik sistemak elikatzen duen, arrasakeria, ze egoera ekonomiko, ze fase historikoan gauden, eta, bueno, hori hitze oso potoloak dira, baina uste dut kokatzeko eta behar dugula, Gero uste dut, hauek dira oso deslotuak, baina arrazializatuen hitzak jaso behar ditugula, baina bai hitz politikoak, baina bai bizipenak, bai sentimenduak, beldurra esan duzuna horiek, ni goratzen naiz, hori beti galdetzen diet, eta porque beldurra, gure beldurraen izenean dena justifikatuta dago, eta maila batean, egia da, beldurra sentitzen dugunean, baina, bueno, beldurra hemen guztiak sentitzen dugu, eta guztiak dira migratzaileak ere, eta orduan, adibidez, horrelako gauzengatik galdetu, markoa aldatzeko, eta, hitz egin ere, ez soilik arrasakeriaz hitz egiteko. Jende migratzailei, bestela, emakumea bakarrik feminismoak, migratzaileak, eta guztiaz, gizon, txuriak, eta, bueno, horiekin. Eta gero, kasetari migratzaileak ere, impensabla litzateke argian, gaur egun, kasetari guztiak gizonezkoak izatea. Baina, ni honetan pentsatu dut, ez daukagu kasetari ez da berdina, euskeraz eta migratzaile proporzioa emakumena, baina ez dago bat ere ez. Gero kolaboratzaile batzuk bai, iritzietan batez ere ez. Pero bueno, hori landu behar da. Eta guk landu ditugun gutxiak bai izan da, zuk aipatu dituzun gozatxo, iritzi zaila hartu, eta esan, iritzi gile guztiak, eta guazen, gero normaltasunean, normaltasunak hori dago, agunerokotasuna, eta guazen, zenbat zuri, lurraldetasuna, kolorea, generoa, eta joan, eta hostia, eta hor, zelako zulak, hori egin genuen asalekin ere, asala nork zegaik eta ze pertsonak eramaten duten, eta saiatu horti, eman bar diogu gehiago hemendik edo horrela ez. Gero uste dut, gure burua, esaten dugu gure jendea dela, gure burua formatu behar dugula, zuk esan duzun adibide batzuk nahi gabe ere egiten ditugun gauzak, ez bakarrik, ze hori ematen du ez, argi dugu ez garela arrazistak, baina batzutan hankasartzen dugu, arrasakeria ere, hori da, niretzako, bueno... Eskerrik asko, Salva,
Orduan, matxismoa, arrasakeria, kapitalismoa gure jendartearen zutabeak dira, eta orduan gehiago edo gutxiago eragiten digute, eta sinez ditu. Orduan, formatu ez bakarrik kanpora begira nola landu, niretzako, baizik, eta hitz egin dezagun arrasakeriaz gure artean ze uste dauden, eta ze seguro sorpresak eramango genituzkela gure artean hitz egin badugu zintzoki ze sentimendu ditugun, non dauden mugan, non ez, eta hori albidetzea uste dut, beharko genukela. Gero bestean niretzako konplexutasunari tokia egin behar diogula. Ez izan, txiste ematen du, baina zuri ere hueltz, gauzak, ez? Eta hau esaten dut adibidez, ni errotako bizilagun bat, errotako Gasteizko auzokoa. Esaten ziren, eske, ja, estandea sortuta zegoen, mobilizazioak. Eta ni noa jendearen gana, eta esten diete ez, baina eske gizarte eredua, tal, eta esatete, ez etorri, ipuinekin. Osea, lapurretak daude, eta kizer daude, eta jende horri egurra. Eta esaten dian, eske ez diegu ukitzen, ez? Eta hor, batzutan daukagun erreakzioa, eta nik uste dut, eta hemen nazten zait, herritar ni, eta da, nolabait, dena ukatzea eta guztiari garrantzia kentzea. Eta edo, adibidez, mobilizazio horietan guztietan parte hartu duten guztiak arrazista etiketa jartzea, eta listo. Eta hor daude arrazistak, batetik hor bi joko, matxismoarekin bezala esaten duguna, gizonok edo erasotzaile bat dagoena, erasotzailea, eta orduan nila salbu nago. Eta batetik erasotzailea, ikusi beharko, izendatzea kategoria bezala, sortzen du kategoria bat, ja berezkoa balitz bezala, eta gero gu salbusten gaitu. Eta horrek niretzako ez da oso produktiba, ez dakita saltzen nahi zen. Adibidez egin nuen erreportaje bat, errotako mobilizazioen inguruan, eta beste pertsona bat auzo elkartekoak bidali nien aurretik, eta jartzen nuen mobilizazioa razistak ezak izer, eta arrasakeria, eta tipak esan zian, nik ez nuke jankingo, porque eske pertsona asko, horietakoak, kakotxartean ez dira razistak. Eta ikusten badute hori, eta niretzako hori da kontutan izan behar duguna, ez daki zertarako, ni zalantzatik esaten du. Eta jartzen badute, irakurtzen badute, arrazista, ni arrazista bat naiz, nagoelako keskatuta, nire alaba gauean datorrenean ez daki zertal, utikan. Eta galtzen dugu komunikazioa jende horrekin, eta ezin dugu landu, jende bat igual, landu algenituzkena gauza batzuk. Orduan, konplexutasunari hori, ez zer hori errezkerietan, zentzu horretan, ez? Igual momentu zau eta listo. Eta aldi, bai aldera entortzen zait, marko guzti horiek esan dugunak, baina zaila da. Adibidez ni albiste bat hartu eta astea jarraipena egira ordu asko dira. Guk kazetaritzan oso zaila da horretarako denbora hartzea, baina marko mental horiek hain sartuta daudenak, adibidez segurtasuna, zer da segurtasuna. Eta uste dut egin behar dela batetik, maila oso ideologikoan, zergatik sortzen digu beldurra, lokal bat okupatzea, lonja bat, gure etxazpian, baina banko bat zabaltzea ez. 189 ados egongo gara, lapurketa gehiago egingo dituela bankuak, lonjetakoak baino. Eta gero, errezkerietan erori gabe, lapurtzen badigute mehatxuka fizikoki edo kontu korrontetik, beldurra zaberdin da. Baina zergatik ez da beldurra ere. Orduan, ez dakit, hor gauza horiek ere, baina lanketa asko eskatzen dut ez. Eta azkenengo gauza, niretzako alternatibak, hauek esaten zuten ni jendea, gaude oso erreminta faltan. Eta orduan, alternatibak planteatzen direnean, hoiei ikusgarritasuna, eman behar diegu, eta batez ere, esperientzia positiboak daudenean, ze batzutan badaude, eta oso komplikatua dira, bat Judith Mendin egon zela horrelako egoera bat, gainera tentzio handorekin tal, eta egon ziren bitartekaritza batzuk, eta esperientzia oso polita, hori ikustarazi behar da. Beste toki batzuetan esatu dute, ostia, igual hemen saiatu gaitezke, askotan gertatzen zaiguna da, ez dakigula nola heldu. Ez kalean, ez komunikabideetan batzuetan esatu zula, zer egiten duzu honekin. Barkatu, esatu. Zerbait esan nahi zenuen, Arantza? Komentatu nahi nuen gauzatxo bat, batzuetan ere migratzaileak ikusten dugu eta erakusten dugu zera kolektiboa balira bezala. Gertatzen da emakumeak bezala, ez? Kolektiboa, ez gara kolektibo, ez gara kategoria, gara bakoitzak ezberdin, ez? Eta batzuetan ere gertatzen zaigu hori, eta orduan zentzu horretan
ez dira agertzen bere pertsonak, bere nolabait nortasun propioarekin, ez? Eta gaur goizean eske justo egon ez generoaz hitz egiten, eta emakume batek egiten du por mí, por todas mis compañeras, ez? Eta kasu honetan gauza bera, ez? Eta orduan ere hor dagoen ezberdintasunak ere erakutsi behar dira. Nola pertsona ezberdinak direla, eta batzuetan badago buenismo bat, ez? Eta denak erortzen da horretan, ez? Bueno, pues ni egon naiz mai batean afaltzen marrokiarrak, bereberak eta argeliarrak, mai berean, eta, bueno, azkenean barre egin nuen, ze, bueno, ni orain banago pizkate txuria ilea eta holan, baina izan dut ilea oso luzea, oso beltz, eta udan ematen dut. Eta orduan hasi ziren hirurak eztabaidatzen, aber, zehantzan gehiago nukan, edo marrokiarra edo argeliarra. Eta ni, holan ez, eta holan hasi ziren eztabaidatzen, eta nik esan, bueno, nire esan diate argeliar moduan, batzuetan hori Ipar Euskal Herrian eta Frantzian esan diate argeliarra naizela, eta holan, ez? Ze, bueno, frantsesa dakidanez, eta holan, eta orduan argeliarrak, ondo, eta marrokiarrak, ez, nola baite, zu, ez? Barre batzuk, eta izan zen, barre batzuk egin duen haiekin, baina esan nuen, nik hori egingo banu olako reportaje bat, eztabaida bat horren inguruan, edo hori agertzea, zera modu barregarri batean, ez? Ze bestela ez duzu, ikusten dituzu berdinak, magrebiak direla, eta denak berdinak. Eta ez dira berdinak. Orduan ere, batzuetan begirada egiten dugunean, ze gainera pertsonak ikusten dituzte horrela, ez? Eta guk esaten, badago feminismoan erabili duguna, eta komunikabideak eta feminismoa balio du zerbait jakiteko ea ondo dagoen ala ez dagoen ondo. Eta da, buelta ematea. Buelta ematen diogu. Buelta eman da. Pertsona arrazelzatu bat jartzen dugunean, pertsona txuria jarrita edo gutako bat jarrita, berdin egin alko bagenu titular hori edo holan, orduan ondo dago. Baina ikusten dugunean aldatuta, horrek ez dela, edo irudi hori, ez? Irudi bat hori badagoela hortik emakumeekin egiten dutela, ez? Modeloek egiten dituzten eta jartzen dituzte hor gizonezkoak eta edo hori nolako izango litzateke hori errealitatea. Pues bueno, hori eginda, batzuetan, esaten dugu, hau ezin izango nuke egin. Ze, klaro, nik orain emango dutela hori, nik esaten nuenean, batzuk esautela titularretan, esan behar dila jatorria, eta esan nuen, bale, jatorria ez dagoen titular guztietan, jarriko dugu euskaldun batek egin duela. Bagoaz aldatzera. Bueno, bagoaz egitera hori. Orduan, azaltzen denean, beste, norki, ondo, orain ja ez dakit zer gertatuko den, baina nire esperantza da ertzaintzak egingo dituela txostenak eta El Correok kenduta, ez dakit El Diario Baskok zer egingo duen, nik uste dut beste guztiek ez dutela egingo, batzuk ja publikoki esan dute ez dutela emango. Eta hori zorionekoa da, gutxienez.